eta Iruña, hori ez, udal bakar bat izan eta baita ere oso anitza dela, oso ezberdina, 13 auzo ezberdinetan banatzen denuen Iruña, eta ere iruditzen zaigu dela hemen auzo esaten dugu, baina ezken finean distritoak dira, ez? Eta auzo zinegotzia dugu, eta auzo planak, eta auzo eztabaidaguneak eta bat ala, Txandrea, horietako bat da, noski, eta errealitate horri ere aurre egiteko lana badago. Auzoak oso ezberdinak eta oso anitzak dira. Txandrea bezalako bat adibidez hemen jaudelako zen dezakegu dela nortasun handienetekoa duena, hemen normalean Txandrean jendeak ez du bakarrik esaten, Iruñeko jendearekin eta esaten duenean, ez du esaten ni Iruñekoa naiz, baizik eta ni Iruña eta Txandreakoa naiz. Ez badago, zentzu hortan badago, aztakit ez, tribu, zentzu honean tribuaren zea oso kohesionatua, eta auzoen arteko oreka mantentzea gauza guztietan. Adibidez, orain azpiegituretan, eta ez dakit boxak direla eta ez direla, eta kulturetxeak, eta auzo unitateak, eta bar, mantentzea haien artean oreka hori komplikatua da. Gainera, ezberdintasun oso handiak daude oraindik. Eta bada baita ere, guretzat erronka handi bat, diferentzia eta desoreka horiek arintzen edo laguntzen saiatzea. Hori ez da